Ezagutzen dozu hau logue? Bai. Bueno, hori hau logue da Jurreta LH-ik indaben logue Euskalek lehiaketarako, eta gure taldi deitzen da Jurreklek, eta proiektu honetan hartzugu parte ziklo desberdinak, adibidez automozioe, mekanizazioe, elektronika eta administraziokoek bai, ni administrazioko ikaslienaz, eta gure lana holan izen da hau logue sortzie, gero bai izena ipintie eta sare sozialak sortu oguz, Twitter, Instagram, gero bai indoguzena komunikazio planak eta holan. Eta badakizue gutxi gora bera zein daben automoziokuek eta mekanizaziokuek. Dabena da, autoelektrikoaren diseinu hori sortu, gero txasisa montatu, montorraren funtzionamendua, eta gero bai txapa eta pintura, enkargo diek kotxi sortzeaz. Gero bai elektronikakuek indabena da kotxik eramango daben txipa sortu, gero bai indabena da kableak elkartu, kableen funtzionamenduen. Uste duzu harretakok parte hartzen dutela? Bai. Euren eginkizuna izen da gidariontzako dieta bat sortzea, gero bai psikotekniko egitea, jakiten dugu gidaria prest dauen gidatzeko, eta gero bai indabena da botikin bat sortu. Uste duzu finantzatu dela proiektu hau? Hori da. Patrozinatzaileek bilatu oguz, egon gara inguruko enpresak deitzen eta hola. Prestatu Gasteiz!